Bueno, proiektu hau 400.000 voltioko linea berri bat egiteko da, 120 kilometroko luzera, eta 6 hektare hartzen dituen azpiestazio badauke. Paisaian ingurumenen sekulako kaltek sortuko ditu, eta gauza bera gertatzen da osasunaren eragina duten eremu elektromagnetikoekin. Bizitza da natura bizi gaitu. Hau, proiektu hau ez talako behar. Bizitza da natura bizi gaitu. Eta linea horitzeko 42 eta 46 metro inguruko dorrek eraiki beharko die, dorren arteko distantzia 400 metrokoa, dorre bakoitzak 4 oineko hormigoizko oinarriek izango ditu, eta hauek egiteko pistak zabaldu beharko die, eta karo, landarei kalte handia. Bai, azkenen beti gauza hauekola izaten direla, ez? Batentzako negozioa balimada aurrera, handie balimada baintzet bat hori, eta bestek alduzen hain. Batentzako negozioa balimada. Bizitza da natura bizi gaitu. Horren aurkako plataforma bat antolatuta izateko, horrek zerbait esan nahi du, ez? Atzerako, onurak baino, beste aldeako gauzak gehiago dauzkala linea honek. Bate onuraik ez. Adibidez, osasunen, naturan, eta gero azken finen, inungo, ez diu inungo onura egiten ez ekonomika alderdiken, da ez ezer, da ezkenen batzuntzako negozio bat. Proiektu dena, oin dara justu urte bete hasi zen, 2011an, eta uda garaie. Abuztun irik izan udaletxe guztitara, Naparrotik eta Gipuzkoa bitarteko herri guztitara, guztira berrundik gora, 250 herri ingurutara, goitentxoko proiektu honen berri. Azkenen helburu ezan, Dikastelu, Naparro, Gipuzkoako eskitxasokin lotzea. Proiektu hau Dikastillotik eskitxasora bideratu zeok, bi alternatiba edo hiru bazere egor, bat sakanaldetik, zehamaldetik, Irazabal, Seguralde, Goierri alde hontatik ezkio itxasoi jona, eta beste Leitzaldetik, Tolosaldetik, Orrizaldetik baita ezkio itxasoi jona. Hau guztia, esan dugun bezala, 400 kilobateko potentzia garraiatzeko izango da Dikastelutik ezkio itxasoi bitartean. Goierri mailan bi alternatiba zerek, bat Zegamatik, Seguratik, Zeraindik, Mutiotik, Gabitik ezkio itxasora dijona, edo beste badek Idiazabaldik sartu,
seguratik pasatuz, gero Zeraina, Mutillotik, Gabiri Ormaiztegi tarten, eta hortik Ezkio itsasora. Eta esan barraziokenaek, herri hauek oso gertutik pasatzen jukela. Adibidez, Gabiri 50, Mutillo eta Zerain 125 metro inguru, eta hor Europatik aholkatzen ditek, voltio bakoitzeko metro bat izan behar lukela. Orduan, linea honen distantzia herritatik izan behar likek 200 metro gutxinez. Horreke elektromagnetismoan bidez sortzen ditu gauetan loi inezinek, buruko minek, aurdun daena eire kalte ikendie, eta bati bat importantena mimizi kasu izugarri daudela, eta gerozta gehiago, eta gainaz hoi dauden lekun, orduan da kasu gehiago haidila azaltzen. Haunek 176 herritan zukik eragine, proiektu honek, 116 herri Naparron eta 48 Gipuzkoan. Goierriren kasuan eta batez ere herri txikien kasuan eta konkretuki bai Zerain, bai Mutillo, Ormaiztegi eta Gabirin kasuan, herrigunetik oso hurbil pasatzen da tentsio handiko linea hau. Europak esaten du 500 metro baino gertu ezin dela jarri, eta kasu honetan 53 herri ez du hori kumplitzen. Proiektua aurrera emateko jarri nahi dituen postek 55 metrotik 80 metro arte izan zaizkik. Poste hauek 500 metro inguruko tartetik joango lituzkek, eta linea honek 200.000 voltio eramateko prestatuta zerek, eta hauek autopista estiloa bi aldetako direkzioan izango lituzkek indarra eraman eta ekarri egiteko balioko likek, 18 joango lituzkek, eta esan behar dik, hau mendin honek ekarriko duen kaltea izango litzekek, igual 100 metro zabaleko pasillo bat ireki beharko litzatekela, eta honek kalte handiak izango lituzkela. Enteratu ginen orduko, kasi ja iraietan. Behintzat moitzen hasi ginen orduko. Bueno, behin proiektu jaso zanen, hor tarten kasu batutan berandu beraike hainbat alegazio aurkeztu ziren proiektuari, udal desberdinetatik, eta horrekin batera izan zen lehenengo bilkurak egitez hasi zen momentuen. Hor Naparroko herri jarri ziren Gipuzkoarrokin harremanetan, eta lehenengo bilerak egin hasi ginen lehenengoa Berriozarren izan zen. Beste gauza batek proiektu honek eragin handiokela ingurumenen, hemen inguruko egoera sozioekonomikon, eta beste batek osasunen. 3 hori dituk garrantzitsunak, baina beste batek garrantzitsua proiektu hau ez dela beharrezkoa. Hortik aurrea, kasu batutan berandu, baina behintzat udaletxe askotan alegazio hartu zion proiektu honi, eta garbi ikusten zen azkenean. Batetik ikusten zen aurretik egon zara beste proiektu bat, Kastejonekin da Kastejon Uluarte elkartzen zuena, eta garaian proiektu hori bertan bera gelditu zen, hainbat eragile politikok eta baita gizarte eragilek ere bultzatuta nolabait, ezta. Orduan ikusten genduen proiektu hori torrela gura ordezkatzera, eta ikusten genduen zen hasieratik horren aurka. Momentuz, Nafarroko 60 udal eta 105 kontzeju eta Gipuzkoko 43 udalek sinatu du, udaletatik. Hemen bertan mazeuzki hau beste bi linea 220.000 volteko pasatzen dinak, eta horikin hau ondo horretuta zeok, eta esan lehikek 150 energia sobran daula, eta hemen nahi duen linea hau ez tekela honeako eta beste inguruako. Baizik eta Red Elektrika Espainolak
bere etekinek handitzeko, Frantziri saldu erosin tratun diru ateratzeko dek. Batzutan iruditzen zaigu informazioa zabaldu dela, baina ez dela iritsi jendearen gana. Horrez gain, esan behar da baita, ikusten zela bai plataformatik, hainbat, batez ere igual alderdi politiko edo diputazio edo Eusko Jaurlaritza edo Nafarroko gobernua ere jun beharra zegoela pixkat azalpenak eskatuz. Eta horretarako hainbat bilera egin ziren, hasierako izan zen Jaurlaritzako ingurumen sailarekin. Eta ingurumen sailen erantzuna izan zen, ez zegoela proiektu horremerik, baina ez zegoela zehaztasunik, eta hortan gelditu zen. Proiektuak, denborak aurrera egin jala, ikusten gendu baita, ingurumen saiaz gain, industria saiak edo bazukela baita zer esana, azkenean, eta azkeneko hilabetetan adibidez, bertara joan gara, Jaurlaritzako industria saiera, eta azkeneko berriak izan dira, bai ere Eusko Jaurlaritzako industria saiak edo, ez dauka eskumenik proiektu honen, ez da bere eskumen hori proiektu hau, baina iritzia ematen dut, bere iritzia da, babestu egiten dela baita proiektu. Guretzako ez da inungo benefizik ez dauke, ez ekonomiko aldetiken, ez osasunetiken, da zertako ez da hau. Oain emendaren 2 lineak, 220.000 voltiokok, 6 linea zeuzkiek, baina hau dituk bakarrik alde bateaka. Eta horrengo izango izkik, 9 juteko eta 9 etortzeko. Horren bidez lortzen die 200.000 voltioko indarra pasatzea. Orduan, hortik hainbat ekimen atera ziren, sortu ziren, udaletxetana, hainbat mozio eta manifestu aurkeztea, eta esan behar da, herri askotan mozioiek aurkeztu zirela eta onartu ere egin ziren guztira 228 herritan. Horrekin batera, mozioz gain, ikusten zen, batez ere udal ordezkarien aldetik, bai zinegozio jarkaten aldetik ere, sinadura bilketa batzuk egitea, proiektu horren aurka, eta sinadura horiek gobernun aurkeztea. Hortartean plataforma moduan eratu ginen, Nafarro eta Gipuzkoakok, eta hortik hainbat ekimen aurrean. Orduan, hemendik aurrea zuhaitzak ez, baizik eta posteriek izango ditugu gure mendi, gure natura, gure inguruan. Guztien kasuan ikusten zen, konbenizala baita jendeari proiektuen berri ematea, eta horretarako hainbat hitzaldi antolatu ziren, eta tarten bat izan zen Mutilone antolatu zena, eta hortik abiatu zen baita atera zen Goierri mailako plataforma bat. Etorri zen Alberto Frias, plataformako kidea, Mutillora hitzaldi bat ematea, eta hitzaldin ondoren ja elkartu ginen taldetxo bat, eta Goierri mailan taldetxo bat sortu gendu. Da, honen bitartez edo modu bateko edo besteko edo Nafarro eta Gipuzkoako plataformoien bitartez, edo plataformoen bitartez edo Goierriko plataformoen bitartez, helburu edala azkenean proiektu hau geldiaraztea eta bertan bera egitea. Lehenengo ekintza antolau genduna izan zen mendi martxa bat. Pixkat hemen inguru hartuz, bi ibura izan ziren ibilbide, ordu berdinen hasita hori Zegamatik eta bestea Ezkiotik, eta gero heldu ginen dano batea Mutilloara.
ja ohituta gaude hoiekin eta horretzaz gain berriro besta batzuk jartzeko. Bai, momentu asmoa hontan dute. 400.000 voltioko linea bat zarkatzen dugu Goierri eta dijo Frantziara. Eta beste badaukeu 400.000koa. Beti esan izan da, ez? Horrelako linea baten azpian egotea ez dela osasungarria. Gauza horiek betidanik entzun ditugu. Eta horrelako bat, gure etxe gertu. Estudio pilo bat eta inditue, eta, gehienak izkutauta juste. Hor, neurtzen due, igual, momentu baten. Eta momentu baten horren ondon ez da zer pasatzen. Zu egunero pasatzen bazea, leku oitatik ez da zer pasatzen. Baina zu bertan loiten barin bazu ezkenen ordu piloa die, eta horre bai eragiten duela osasunen. Goierriren kasuan eta batez ere herri txikien kasuan eta konkretuki bai Zerain, bai Mutillo, Ormaiztegi eta Gabirin kasun, herrigunetik oso hurbil pasatzen da pentsio handiko linea hau. Enprese pribatu baten etekinak handitzeko, gu ez gere prest, gure osasune, gure ingurunea eta gure amalurre txikitzen uzteko. Eta gero, izango ditun ondorio guztiengatik, azkenean izugarrizko poste dira, 50 metroko posteak zabaleran 11 metro, gero poste jartzeko eta behar dien pistak eta azken batean gure lurrean edo gure ingurunean sekulako eragin izango da horretxe bat, gehien. Proiektu honek ezkenen sakanetik hasi eta ezkioako lur guztik hartzen ditu, bertan mendi pila badare, eta ezkenen linea honek ez dugu guri inungo benefizik ekartzen. Linea usoiik Red Electric Espainolak negozio egiteko da Frantzikin. Gu ez gare prest gure natura eta gure osasune batzuk negozio egiteko guzteko, ze guri ez dugu ezer aportatzen. Eta guk etorkizun berdea nahi dugu, jake gaztegean, guk etorkizun ez dugu nahi olako lineakin, guk berdea nahi dugu, eta batez horregatik. Jendea muitu barra dau, badakigu zaila dela, baina eske geratzeko ezatiken. Beste kasu askotan ikusi da, jendea muitu dan lekun, ezkenen geratu, askotan geratu indala, eta orduan jendea muitu behar da.